Kaixo, txikitan ezagutu nuen Donibane Garaziko Espainia karrika, eta bertan zortzigarren etapa abiatzea orduko bizipenekin bat egiteko modu bat da. Akaso ez naiz objektiboa, baina erregune gutxi daude Euskal Herrian, Garaziren parekoak. Hori bai, barruraino kotxeei sartzen utzi beharra ere. Peiorekin batera ekin diot etapari. Eta oinezean lasai-lasai joan gara zaro errizkarantz. Erromesak bezala, bortuetarantz. Baina haiek horreaga daukate jomuga, eta gu pixka bat ekialdera gogoaz. GR-10 ibilbideari jarraitzen irten gara Donibane Garazitik aurrera. Helburua, Nafarroa Behereko Sabaia. Hotza egiten zuen etapari ekin diogunean, aurreko egunetan bezala. Baina ez dezadan ahaztu, azaroan gaudela jada. Eta azarora iritsi garenerako arropa soberan geneukan. Pozik noa. Atzoko etapak mugarri txiki bat suposatu zuen niretzat. Oso zorionekoa sentitzen naiz. Osasunez ondo nago, sasoi betean. Askotan errepikatzen dudan moduan, paper batean dio gaitz neurologiko degeneratibo sendaezin bat daukadala. Baina batek edo bestek esango luke, gezurretan ari naizela, ikusita ze gauza egiten ditudan. Ez dakit, bihar edo etzi, beste eraso bat izango ote dudan, baina ez dut horri begira bizi nahi. Parkatuko didazue hau behin eta berriz errepikatzea. Gauzak barneratzeko, altuan esan behar dituen horietakoa naiz. Ba hori, gaur, hemen eta orain, osasunez primera nago. Gainera, nolako lutsu hau bezalako bidaia bat egin ahal izatia. Eta tokia, urtaroa edozein dela ere, toki zoragarrian bizi gara. Eta bidaia honetan hori konfirmatzen ari naiz. Exageratua naizela? 7.eus webgunean argitaratzen ari naiz etapa guztien ibilbideak. Sartu, sartu bertan, jaitsi trakak eta egin zerorrek. Bidaia osorik edota etapa zehatz bat. 4 kilometro ditugu hemendik. Gatarre mendiaren magalean lasai bazkatzen zeuden behor batzuk eta txoriak izan dira gure konpainia bakarra. Ez dugu beste inor ikusi goiz osoan. Esteren zubira iristean ere bakarrik egon gara. Hortxe zegoen Iñaki, gure zain, Eliza eta frontoiaren artean dagoen aparkaleku batean, karrikaburu ostatuaren alboan. 12 kilometro generamatzan ordurako. Autokarabanan atxeden pixka bat hartu, motxila janedanez ondo bete, eta mendian gora joan naiz, marka zurigorriak jarraitzen. Bakarrik ekin diot, gaurko etaparen bigarren erenari, aparkalekutik irteten den errepide malkartsuan gora. Esteren zubitik aurrera apenas izan dudan tarte laurik. Gora edo behera, urrats laburrak emanaz gorantz, harineketan beherantz. Andoni Egainaren liburuaren izenburuak zioen moduan pausoa noiz luzatu jakin beharra dago. Mendian gora nindoala sentsazio honekin jarraitu dut. Lehen esan dudan moduan oso pozik nago. Gehien bat osasunez ondo antzematen dudalako nire burua. Eta fizikoki ondo egoteak laguntzen du aldarte positiboa izatera. Ederra da horretaz jabetzea. Ze batzuetan lanerako animalien moruan ibiltzen gara, burua jaitsi eta segi aurrera. Ia non gauden eta noragoazen jakin barik, automatikoan. Eta nik horrela jardun dut aurreko etapetan egin batean. Ibilbidea egin beharra dago eta gito, plana jarraitu. Hori berez ez da txarra, baina tarteka makina geratu, arnasa sakon hartu eta burua altxatzea eskertzen dela esango nuke. Edonik hala sinisten dut. Baztango etapan plangintza pikutara bidali nuenean apur bat liberatu nintzen eta atzoko etapan sentitu nintzen askatasun horren jabe. Begira,
Nik ez dut pentsatzen azken urteetan diagnostikoaren ostean egin dudan pentsakera eta bizitzeko moduaren aldaketak inor baino hobea egiten nauenik. Ez da zegama izkorri eta hiru handiak amaitzeak, edota bidaia hau egiteak ere. Askotan irakurri izan dut maratoi bat amaitzen duten zenbaitzuk argia ikusten dutela, edo zertarako gai direla sinesten dutela. Nik ez dut argirik ikusi. Ez nuen ikusi maratoia gametzean, ez da bidaia hau egitean ere. Gozatu bai, ikaragarri, baina ez naiz fedegabeei egia azaltzera joan zaien misiolaria. Ez aituztet gainerako bizidunak goitik begiratzen, baizera. Ez dut sentitzen balentrea bat egiten diardudanik. Ez bidaiarekin, ez da bizitzeko ikuspegi aldaketarekin ere. Optimista buru gogorra? Bai. Baina makina bat persona ikusten ditut niretzat erreferenteak direnak, eta ez daukat haien parera iristeko asmorik. Ez da behar eta gogorik ere. Esklerosi aniskoitzaren diagnostikoak ez daukala zertan sententzia bat izan behar erakutsi nahi dut, besterik ez. Apaltasunez eta normaltasunez. Apurka-apurka desente igotzen joan ostean, goilautada moduko batetara iritsi naiz, bere etxalde eta hartaldeekin. Hor beherantz hartu dut, baiara umel eta itxi batean zehar. Artzainen txabola batzuen albotik pasa eta GR-10 ibilbideak eskuinera errebulta eman eta Demaseko aldapangora egiten du. Hor bai laburtu behar izan dudala pausua. Ordu erditxo bat behar izan dut kilometro eta erdiko tarte hau gainditzeko. Bide tente, malkartxu, baina ederrean. Eta aldaparen amaieran? Hortxe neukan zain inaki. Autokarabana alboan zeukan, eta bazkaria pronto. Horrela bidaiatu daiteke, eh? Hori luxua. Ingurua ezaguna egiten zitzaidan, eta bazkaltzen ari ginela oroitu dut zergatik. Irati Extrem martxa zikloturistan, hemen zegoen anoa postuetako bat. Orduan txakalaldiaren aurretik, izaten den gozearekin iritsi nintzen nona, orduan ikasi nuen, arnaz luzeko saioetan, ondo jan beharra dagoela. Eta hori egin dut, ondo jan. Haizeak utzi digun bitartean, ze mekagoen, nolako ufadak. Etaparen azken herena egitera irten gara. Iñaki Oñasean zetorren irekin, Peio Mendiko bizikletarekin. Baina ez du askorik iraun egoerak. Halakoan, Iñaki eta biok ikusi dugu Peio ezinean zijoala eta bizikleta airean bota duela. Gerora jakin dut haizeak bizikletaren atzeko aldagailua apurtu diola. Eskerrak oraindik autokarabanatik gertu geundela. Iñakik bizikleta hartu eta bulta eman du. Peio eta biok elkarrekin jarraitu dugu Nafarroa behereko gailurrera. Eta ara non iritsi garen okabera. Zazpi bidaiko bosgarren tontorra. Ez dugu denbora asko eman gailurrean. Haize zakarra zegoen eta iluntzen hasia zen jada. Beherantz hartu dugu, askar-askar. Belardiak atzean utzi eta basoan sartu gara. Gaurkoan ere bakardade totalean. Baina Iratiko Oihanean sartu eta gutxira bidean zerbait ikusi dugu, 51 metrora. Oreinak... Aurrera pauso batzuk eman eta bertan geundela jabetu direnean, Oihanean iesi ospa egin dute. Gaurko etaparen amaiera proposa izan da topaketa hau. Azkar xamar iritsi gara asfaltora.
Iratik garazira, Txalet Pedro dagoen inguru horretara. Errojuak dio 33 kilometro egin ditu dela gaur Donibane garazitik Irati garazira iristeko. Eta 2500 metro positiboko desnibela igo dudala. Alaitasuna eta pakea sentitzen dut, parez pare. Oso pozik nago. Tokiaren edartasunak eta bakardadeak asko laguntzen dute, noski. Beno, bakardadea bakarrik ez naiz sentitzen. Iñaki eta Peioren konpainiaz gain, babestuta sentitzen naizelako, urrun daudenengandik. Hori bai, luzea egiten ari zait. Jada, Maria eta Alabekin egoteko gogoa daukat. Tira, laster amaituko da bidaia eta etxera itzuliko naiz. Ah, jo, eskerrik asko hor egotearen, besarkada estu bat.